Egiptoko greziarrak, Libanoko greziarrak, Australiar greziarrak. Nahazte handia dago. Bai, oso nahazte bitxia ikusten dut. Oso multikulturala da leku hau. Global Training bekarekin etorri zinen. Eta han egon zinen beka horrekin enpresa batean, lanean. Eta ondoren zuk bilatu duzu lanan beste batean? Bai, hemen Microsoften ari nintzen lanean, bekarekin. Eta, beka bukatu ondoren, ja, hemen geratu ginen nire neskalaguna eta biokzen, eta berak lan aurkitu zuen hemen, eta, Euskadin situazioa zen oberena, eta pentsatu genuen, ni hemen geratuko naiz ikasteko, pizkatxo bat, master bat hasi nintzen, eta berak lan egiteko, hemengo enpresa gehienetan nazioarteko plantilla bat izan nahi dute hizkuntz gehiago izateko. Eta hemengo enpresak internazional, multinazional enpresekin lan egiten dute. Maitasunak lotu du Xabier Greziara, baina hemen ere topatu du zer maitatua. Olibak, tomatea eta feta. Atera zen, bazkari berezi bat egiten lagunduko digu Xabierrek. Hiriak eskaintzen dituen 100 kajatetxeren artean aukeratu ondoren, Greziako zapores gozatzea erraza da. Hey! Kalispera? Kalispera. Thanks a lot. Okay. Do you want some time? Would you like to order? Zer gustatzen zaizu, ikusten ari zaren hortatik? Pues, zenbait gauza. Zelume... Con mix tigania mejirino. Mix tigania. Que... To moussaka. Neto, crisino takaki. Me tomata feta... Takaki? No. How many pieces? Zelume 6. 6. Do you have here any special alcohol? Because we hear a lot that here you drink things while eating. How about some raki? What's that? That's a Cretan alcoholic drink. Okay, let's try. Teona ura jartzen digutela, ez? Bai, niri ohitura hau asko gustatzen zait. Normalean beti egiten dute tabernetan, ez? Lehenengo gauza, ura jartzen dizute? Bai, baina ez bakarrik tabernetan. Kafeteria batera jaten bazara eta kafea hartzen baduzu... Bai. Edo garagardo bat ere ekartzen zute. Indartsu hasiko gara. Uraren ostean, alkohola ekarri behar digute. Bale, guazen topa egitera. Trillama. Zelan? Horra, ez da? Nahiko nuke esan. Lehuna izan dela, baina nire bezoetako hiek ez dute berdina esaten. Niri gogoratu dit tequila. Beno, usoa ere hartzen dute aperitibo bezala edo platera baino lehen. Eta uso bai, anisa bezalakoa da eta gero dute mastija. Mastija, oso sapore bitxia du, bai, hortzak garbitzeko fluorra edoren antzera. Janaria. Guazen probatzera. Kaliorexi, honegin. Honegin? Honegin greziarrez, bai. Nola da? Kaliorexi. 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 Bai, musaka platerra turistikoena da, ez? Lasaina moduko bat... Popularren agian gehien bat heldu zaiguna guri ere. Zein da musakak lasainarekin daukan ezberdintasun handiena? Lasaina pastako kapak edo moduko ditu, eta hemen barazkiak erabiltzen dituzte. Gehienetan, hori, berenjena edo ferretxikoak. Ferretxikoak ere jartzen dituzte laminetan? Batzutan, defendatzen duzen leku joaten zarena, baina bai. Eta ohikoa da ere horrelako ontzietan ateratzea? Musakan, bai, asko erabiltzen dituzte. Normalean horrela da. Bai.